Xabier ez da etortzekoa. Ez, bale, konforme. Egun guztiei, eta eskerrik asko egindako aleginagatik. Egindako alegina, bai ezoiko eta presasko bilkura dei honetara, egindako deiari erantzuteagatik, eta hain zuzen ere izenak dioenez, presasko izatearekin denon agendak mugi arazi duelako, nik uste dut dena gauz gaudela gaiak merezi duela eta behar duela. Gaur puntu bakarreko ezoiko udalbatza egiteko asmoa dugu, eta puntu bakar horrek adierazten du 2022 aurrekontu aldaketa kreditu gehigarri bidez onartzeko proposamena. Egia esan horrela irakurrita, lehenengo aldiz entzuten duenak, gian ez du bere burua kokatuko, minon kokatze aldera, saiatuko naiz labur, aipamena egiten. Otsailaren 24ko udalbatzan, aho batez onartu genuen, udaltalde guztiok, beraz, zinegotzi guztiok, Santelmo gazteluaren lehentasunez eskuratzeko borondatea eta txosten teknikoak egitea, eta horrek esan nahi du, espediente administratiboari begira beharrezkoa dugula diru zuzkidura, hau da, diru partida bat horretarako badugula finkatzea. Eta prozesu honetan kokatzen da gaurko gure lan hau. Hereneun egintzen duten ogasun batzordea, hau batez onartu zen, eta horregatik dakargu udalbatza honetara. Oinarrian, bai arkeologoak eta arkitektuak egindako txostena badago, gero badago tramitazio aldetik udalkontu hartzaileak egindako txostena, aurretik egindako justifikazio memoria, eta diodan bezala batzordearen irizpena, eta gaur mahai gainera ekartzen duguna da, alkatetza proposamena, kreditu aldaketaren espedientea, 3.000.000 euroko kreditu gehigarrien bidez egiteko. Gaia denok ezagutzen dugu, aipatu berria dugu, eta badakigu prozesu honetan eman beharreko pausoa dela. Beraz, horixe da proposamena, eta taldek hitzartu nahi balin badute txanda irekiko dugu. Txomin, barkatu, horrena urgentzia berretsi behar du plenoak, Oso ondo, eskerrik asko, Gorka. Orduan, hasieran aipatu badut ere, presasko eta urgentziazko deialdia egin dugula, Gorkak idazkari jaunak adierazidean bezala, berretxin behar dugu. Orduan, presasko bilkura egitearen alde, hau batez onartua, eta orain bai, egin dudan azalpenean, aipatu dudan proposamenaz hariko gera, egin dut sarrera hori, orain zuen txanda da, eta gero bozkatzeari ekingo diogu. Bai. Bai, kaixo egunon guztioi, eskerrik asko ditzen mategatik. Ahotsan itzu taldearen izenean, aipatu nahi genuke 2022ko aurtengo urtarrilaren 11an jaso genuela Eusko Jaurlaritzako Kultura Saileko idatzia. Jakinaraziz Euskal Kultura Ondarearen zentroan Santelmo gazteluaren salmentaren berri izan zutela urtarrilaren 4ean. Otsailaren 24ean, udalbatza baino 2 egun lehenago, otsailaren 24ko udalbatza baino 2 egun lehenago, Ahotsan itzu taldeak beste talde guztiei proposamena luzatu genizuen ados egon ezkero bide hau elkarrekin jorratzeko. Eta, eskerronekoak azaldu ginen, lehen aipatu dudan azken udalbatza horretan, udalbatza osatzen dugun 4 alderdiok elkarrekin adostutako mozio bat aho batez aurrera ateratzea lortu genuelako, lehen alkateak adierazi duen bezala.
Beraz, Santelmo gazteluaren erosketa eskubideari ekiteko bide administratiboa martxan jartzea adostu genuen lau taldeon artean eta adostasunez. Adierazi beharra dut, eskarri horri erantzunez udal teknikariek ere gogorrekin diozutela eta diotela ekin beharreko bide honi. Erosketa ahalbidetzeko bide administratioari gauzatu beharreko txostenak burutuz eta lehen adierazi du alkate jaunak ere hirigintzako edo zerbitzu teknikoetako txostenak, udal kontu hartzailearen txostena eta baita ere badakit lanean aritu dela idazkari jauna ere eta beraz hondarbitar gisa edo esker honekoak gara teknikariak ere egin duzuten esfortzu honekiko. Orain, gaurko urrats hau lehen jakinarazpenetik 2 hilabete pasatutakoan burutzen ari garen honetan, gaur hemen salerosketa edo erosketa hori ahalbidetzeko beharrezkoa dugun diru partida kreditu gehigarri gisa edo udal aurrekontuan sartzeko proposamena egiten dugu. Ezinbesteko urratsa dela badakigu, baina honek ez du bermatzen prozedura guztia legezko epean amaituko dugunik. Eta hori da neurri batean ahotsan hitzek kezkaz edo daukan epe muga langa hori edo. Teknikarien txostenetan adierazten denez, apirilaren 3 gauzatu beharko genuke espediente osoa. Eta urrats honekin badakigu 15 eguneko epea beharko duela behin aldizkari ofizialean txertatzen denetik gaurko urratsa eta epeak oso motz geratuko zaizkigula jakin badakigu. Honengatik, eta txostenetan adierazten denagatik, adibidez gaztelua interes historiko-artistikoko monumentua dugula, ondare interes handikoa ere badela aipatzen da, Hondarribiko Gotorleku plazako defentsa arkitektura multzoaren barruan dagoen eraikina dugula aipatzen da, eta gu guztion edo hondarbitar guztion edo izaeran txertatuta dugun ondare elementua ere badugu, betidanik ezagutu eta irakatsi diguten piraten gaztelua bezala ezaguna dena, eta uste dut hondarbitar guztiontzako kokapen berezia duen ondare elementua edo gaztelua daukaguna dela Santelmoko gaztelu hau, eta beraz hori guztiagatik aukera badaukagula jabetza pribatutik jabetza publikora pasatzeko momentu bakarra dugu, eta iruditzen zaigu oso interesgarria dela momentu hau probestea eta egin beharreko ahaleginak eta esfortzu guztiak egitea. Beraz, ahotsan hitz udal taldetik gaurkoan ere eskaera batekin bagatoz. Jakinda ere balio juridikoaren aurrean ez duela gehiegi balioko, baina bai egin nahiko genukeen eskaria da gaur hemen onartzera goazen urrats hau Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailari jakitun egitea. Hau da, nolabait adierazi diezaiogun gaurtik guk bide administratiboa jorratzen ari gerela interes handia daukagulako Santelmo gazteluaren erosketa horretan parte hartzeko, jakinda ere juridikoki ez lukeela balioko, beraiek ere jakitun izan daitezen, egin beharreko txosten administratiboetan eta gu urratsak ematen ari gerela eta beraiek ere egin ditzaten egin beharreko urratsak. Ziur gaude, tramitazio administratiboan lagunduko duela eta horregatik egiten dugu, bai teknikariei esfortzu berezi bat gehiago eta baita alkate jaunari kasu honetan ere urrats hori egiteko edo idatzi hori, jakinarazpen hori egiteko eskaera. Eta dudarik gabe azaldudan guztiagatik
nabarmena da gure aldekotasuna gaur ekarri den puntu honekiko. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai. Bueno, gure alderdi sozialistan aldetikan azpimarratu nahi nuke hiru puntu. En primer lugar, valorar positivamente el acto de hoy en el sentido de facultar a este pleno para la adquisición y compra del edificio San Telmo, el Castillo de San Telmo, porque yo creo que ya en el pleno anterior ya lo dijimos con claridad en el sentido de que es un bien inmaterial que se incorpora a la ciudad y esta ciudad, desde su propia posición, incluso cultural y económica, pues puede aportar elementos importantes en esa ruta de reforzar lo que es el patrimonio cultural, que al fin y al cabo es la historia, que es de dónde venimos y a dónde vamos, y sobre todo los pueblos a veces pues es importante que sepamos de dónde venimos y a dónde vamos, porque esas cosas evitan sustancialmente muchas cuestiones que hoy de alguna forma se ponen en cuestión. Y no hace falta mencionar lo que nos está pasando en el centro de Europa, a veces porque nos equivocamos quizás de nuestra propia historia. En segundo lugar, simplemente que el acto se informe tanto a las instituciones, tanto al Gobierno vasco como a la Diputación, sobre la voluntad que tiene este pleno, incluso el Ayuntamiento de Hondarribia, de hacernos con este patrimonio y, en todo caso, manifestarles que estamos en el camino, porque efectivamente a futuro, si la cosa va como esperemos que vaya y queremos que vaya, habrá que invertir seguramente importantes cantidades sobre el tema de la reestructuración, y ahí seguramente necesitaremos ayuda del resto de las instituciones. Eta azkenik, zango nuke, eskertu. Nik uste dute, egin dan lana oso lan sakona egin dela, bai gobernuen aldetikan, hau da, alkate jauna eta zinegutzi guztiak, eta gure aldetikan baita ere, baina baita ere teknikariak. Udaletxe honetan hiru informatera dira, hiru informatera dira, eta gero honen atzetikan, jende asko ikusi da, proiektu honen atzetikan bultzatzeko interes handia egon dela. Eta nik uste dut hori eskertu behar dela. Eskertu behar dela bai teknikari guztiari, batetik beste da, eta hori da, nik uste ere, eta orduan bukatzen dugu. Eta gure aldetikan gure botoa alde izango da. Ondo, eskerrik asko Josu. Xabier. Egunon, eta eskerrik asko. Gure gogo eta jakitun izanik prozedura abiatuta dagoela, orain udalbatza egiten dugu eta segituan argitaratuko dela Gipuzkoako foru aldizkari ofizialean alegia, pentsatzen dugu ia bidean dagoela. Erakundea jakitun daudela, eta guk gogoeta bat egin nahi dugu eduki aldetik eta geroari begira. Eduki aldetik 3,5 milioi gastatu behar du udalonek krisi garaian. Ordan, ez dut errepikatu hemen izan den ze importante den ondare publikoa berreskuratzea eta balioesten jartzea, baina bai eskatuko genioken tokiko gobernuari alegin berezia azaltzeko zergatik krisi garai honetan udalonek 3,5 milioi gastatu behar izango duen gaztelua erostean. Oso importante iruditzen zaigu. Ordan, oso ondo azaldu behar da, eta nik uste teknikariek egindako lana, txostenen arkeologoarena gogoan daukat mirenek egindakoa, bereziki ondo azaltzen da ze balioa duen eta ze prestasunak dituen guretzat. Baina importantea iruditzen zait ondo azaltzea bere momentuan ez orain, nire ustez erosketa gauzatu behar da eta gero herriaren aurrean ondo azaldu zer da Hondarribiarentzat gaztelu bezalako ondare publikoa berreskuratzea, eta zorion eskazu honetan aho batez egingo dugu, ondo arrazoitu behar dugu herriaren aurrean erosketa. Hori da gogoeta bat. Bigarrena, geroari begira, erostea beharko genuken, eta logikoa denez, proiektu bat izatea. Momentuz ez daukagu orduan, alik eta azkarren, iruditzen zait, jarri behar dela,
ez dakit ideia lehiaketa bat, edo parte hartze prozesu bat, geroari begira aldela datorren urterako abian jartzeko. Guk bere momentuan zirriborro bat banatu genuen udaltalde guztien artean, gure nahia edo gure desira izango litzateke gune horretan kontutan hartuz itsasoari begira dagoela eta iparraldeari begira dagoela mugako interpretazio zentru bat izatea. Baina hori da gure ekarpen xumea. Nolanahi ere bai nahiko genukena ez izatea erosketa hutsala eta balio este prozesua erosi eta berehala abiatzea proiektua bai udaletik eta parte hartze prozesu zabala 2022 urte honetan, datorren urteari begira datorren urteko aurrekontuan islatzeko proiektu hori. Guk ikusten dugu parte hartzaile izan behar dela, beraz gardena, berritzailea eta aldi berean iragana, kasu honetan gazteluak duen balio historiko artistikoa agerian jartzeko proiektua. Guk eskarrak eman izan dugu eta eskarrak ematen ditugu guztiei egindako lanengatik. Hau batez egia esan, holako momentuak niretzat guretzat, gozagarriak izaten dira ikusteakoan ze planteamendu egiten den, baina erantzukizunez jokatzea, egingo dugun ahalegina guztiok nik uste oso ondo esplikatu behar dela. Besterik gabe, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko guztiei. Eusko Jaurlaritza jakinaren gainean dago otsailaren 22an erabaki genunaz. Zalantzarik gabe gaur hartzen dugun erabakia ere komunikatzeko asmo zuan nintzen, eta zalantzarik ez, halaxe egingo dugula. Beraz, hori egingo dugu eta Foru Aldundiarekin ere halaxe egingo dugu. Bestetik, benetan eskertzen dut bultzaldia, baina gogorarazi nahi nuke gaur zertara etorri garen. Esan nahi dut, horregatik azalpenare horri zegokion azalpena egin dut. Kreditu aldaketaren prozesua martxan jartzera. Eta beraz, gaur egiten dugunarekin, boletinera bidalita, behin-behineko onartzea egin eta gero, behin betiko onartzea egin beharko da, eta berriz batzordera joan beharko dugu, batzordean egin beharreko azalpenak egingo ditugu, erabaki hartu, eta berriz udalbatzara etorriko gara. Gaia ez da gaur agortuko, inondik ere denak dakigu. Eta zalantzarik ez, azaltze komunikazioarekin eta azaltze lanekin eskertzen dute egiten diren iradokizunak, uste dut oso kontuan hartu beharrekoak direla, eta garbi dugu denak beste fase batera pasako garela gero proiektuaz eta garritzaileko. Gaur den egunean honetan ari gera eta eskertzen dut denen aldeko iritzia. Beraz, ondo iruditzen baldin bazaizue, bozkatzeari ekingo diogu, eta beraz, dokumentuetan agertzen den bezala, kreditu aldaketa hori egitearen aldeko botoak, hau batez, onartua. Eta besterik gabe, mila esker, lehen esan dizuet, egindako ahaleginagatik, prozesu honek duen exigentzia maila denok dakigu eta hori eskatuko digu ahalik eta epe laburrenetan, gure lankidetza osoa eskatuko du eta hori gaur ezin dut gehiago zehaztu, baina pixkanaka esango dugu. Mila esker eta ostiral ona pasa.